2024ko erronka bat zen, zilarrezko diploma bat genekan, baina bai nahi gendula fundazioan salto kualitatibo hori emotia eta bikaintasunera begiratzen aurrezko diploma hau lortzia. Orduan prozesua potentia izan da, egia izan da, lan asko dago atzetikan, eskerrak euskara teknikaria izan dugula bide lagun, fundazioan dagozan pertsona guztiak parte hartu dabe, bai komunikazio arlotik eta koordinatzailea den Olatze Garzabe bai parte hartu dago plan estrategikoan eta kudeaketa planan eta gure hizkuntza irizpideak zehazten eta bueno, azkenean lortu dugu urrezko ziurtagiri hori ataratzea, erronka bat gehiago, tik bat plan estrategiko horretan eta pena merezi izan dau lan egin dugun guztia eta sartu ditugun ordu guztiak taldian eta kanpoan be bai. Goi mailako kirola gara eta gure esparruan diplomak dagoz, brontze, zilarra eta urrezkoa, da gu bikaintasunera begiratzen dugu beti eta urrezko hori beti buruan. Eta nik uste dut guretzat oso importantia dela, eszelentzia hori bilatzen dugu, eskatzen dugu baita ere eta gu izan behar gara horren adibide. Urrea da goreneko ziurtagiria. Kirolean bezala, urrezko domina da importantiena munduko txapelketetan, joko olimpikoetan eta gure esparruan hori aintzat hartuta bide horretan jarraitu behar dugu, ez? Bikaintasuneko bide horretan oso zorrotz gaude lan egiten eta gu izan behar gara horren eredu. Orduan zilarrezkoa genekan eta salto hori eman behar genuen, bai edo bai, eta eman dugu, lan egin dugu horretarako eta azkenean emaitza lortu dugu.